Erromeriko konjuntu forma. Bai, konjunto bat. Grupo bat. Esati, lesba, konjuntu. Bai. Konjuntu, atzinen jerzibe bai, jerzie galneku eta barroku bat konjuntu. Eskobi intzatela kon jakligi, justo bera pelukeritxik etorra dan egunien. Ene bada, zalgi ingo zaitzuzie. Kendu, ostu, claro, zalgi, hori. Adibidez, frakarrokitako ure eta jalgi adibidez. Jalgi. Bardin, ez toteniko sinistuten edo ez toteniko gure sinistu be bai. Kalamidadie. Hau txakentzie, adibidez. Jalgi, alfombra jalgi. Alfombrida, zapa, jalgi. Alfombri hartu da balkoitzi jalgi. Sakudidu ez da harako. Ginen errezkadan koladaztela. Erreskadie, fila indian jutie. Fila bat epine. Txikitzen eskolan beti, errezkadan ipine. Beti esaten duten moduen, hau zanda dau. Hau janda dago esaten da errezadaniko gauze bat. Errezadan iso zer edo... Ia errezadanien. Txupau, esatilez. Hau txupau mau dau. Maztapalu. Maztapalu, zera dakona, poreko maztapalu, motorrana. Maztapalu. Bai, basauz gelditxutea, hor artez, abertan basauz, zer dinorre maztapalu ez dut. Bai, hori, esatilez, zutu ni pasau zolan, geldi, maztapalu. Hori bezaten da. Bapes, gran horipez. Ez ebez, ez dago ezer, gran hori, ez dago ezer. Hau izango da, dokufikzion. Ez ikusi bikingak euskal telebistan? Dokufikzion zer da? Hori zer da? Amen. Dokufikzion. Entzuten dugu.